oiek ez dira iztaririk finenak, ez ezen garirik onenak, ez dira azkarren gidatzen duten oiek ez. Gure usaltak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Ez dira aspaldiko zaldunak, ez garai bateko erregeak, ezkerlaririk gogorrenak borrokan, oiek ez. Gure usaltak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Gure usaltak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Abdala, Eyarne, Faite, Magi, Txalke, Argoiz, Basteak, Emerik, Hayat, Bermintxo, Jarit, Gatxalin, Nagar, Unas, Lahit. Gure usaltak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Gure usaltak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Ez dira aspaldiko zaldunak, ez garai bateko erreginak, ezkerlaririk gogorrenak borrokan, oiek ez.